Bermeoko udalak eta Taraska Gaztezar taldeak antolatuta 16. herri lasterketa ospatu dute Bermeon. Aurton, eguraldia lagun izan duen ekimen honek, herritarrak kirol jarduerarekin sentsibilizatzea du helburu konpetizio izaera alde batera utziz. Lasterketa 4 kategoria ezberdinetan banatu da adinaren arabera. Umeak, txikiak, gazteak eta nagusiak. Gaztetxoenak euro bat ordaindu behar izan dute lasterketan parte hartzeko eta nagusiek berriz 2 euro. Lasterketa amaitu ondoren, Aritz Abaroak Bermeoko alkateak azaldu duen moduan guztira 750 pertsona baino gehiagok eman dute izena eta beraz 900 euro baino gehiago batu dira Asparbi elkartearentzako. Aurton batutako diruarekin antolatzaileek Parkinsona duten pertsonei laguntzeko sortutako elkarte honi laguntzea erabaki dute.